Orain deskubre botoian zentratuko gara. Botoi honi emanez, zer da aurkituko duguna? Bueno, munduan gertatzen ari den berri izango dugu aukera honekin. Twitterrek kontuan hartzen ditu guk jarraitzen ditugun pertsonak, gure zaletasuna, gure gai gogotsuenak, eta horren ondorioz, gure neurrira bilatzen ditu guri interesatzen alzaizkigun berriak edo nobedadeak. Momentu horretan, gertatzen ari denaz, informatuko gaitu Twitterrek aukera honen bidez. Eta adibidez hemen, txioak agertzen zaizkigu, eta guri interesatzen zaizkigun txioak ona ekartzen ditu eta zerrenda batean aurkezten ditu. Horretaz gain, zer aurkituko genuke? Kasu honetan, aktibidad aukera honetan, guk jarraitzen ditugun pertsonak edo hoiek idatzitako guztia edo jarraitutako pertsonak zeintzuk diren azalduko zaigu hemen. Edota berak gustokoen izan duen txio baten irudian agertuko zaigu. Kasu honetan, guk pertsona bat jarraitzen dugu eta pertsona horrek momentu batean beste erabiltzaile bat jarraitzen hasi da. Eta horrekin batera, ekintza hori guri hemen agertuko zaigu. Gero ere, beste zenbait gauza aurkezten ditu deskubre honek, ez? Adibidez, Twitterrek ere ematen du aukera, gomendatzen dizu, modu batean edo bestean, zein pertsona edo zein erabiltzaile jarraitzen alduzun, ez? Zure interesak ikusita, edo hori zaletasunak, edo agian pertsona batzuekin komunean duzu zerbait, eta hori konpartitu nahi duzu, aukera ematen dizu zerrenda batean, aurkezten zaizkizu erabiltzaile horiek, bere biografiarekin, eta orduan zuk ikusten duzu agian interesatuta zaudela pertsona horren txioak irakurtzeko, orduan aukera ematen dizu horretarako. Eta halaber, lagunak bilatzeko ere zerrenda aurkezten dizu. Honekin lortu nahi dena da, agian e-mailean edo beste kontaktu batzuk handituzunak edo Twitterren komunitate honetan, plataforma honetan bilatzen aldizkizula lagun horiek. Beraz, hori ere horretarako ere aukera ematen du. Eta gero hemen kategoriak izango genituzke, gaiak edo, gure interesen araberako gaiak, zer idazten duten gai horri buruz edo horren berri izateko. Beste alde batetik, zer izango genuke? Laukitxo honetan, tendentziak. Zer dira tendentziak? Momentu horretan, arrakasta duten gaiak izango lirateke. Trending topic bezala ere ezagutzen direnak, TT. Momentu horretan, Twitterreko erabiltzaileak honi buruz hitz egiten ari dira, ez? Zerrenda honetan aurkezten diren gaiak dira momentu honetan erabilienak, txioetan gehien erabili direnak, eta zuk ere bertan egin dezakezu parte hartu dezakezu, eta horretan sartu zaitezke eta zure iritzia plazaratu, baldin eta gai hori txioan idazten baduzu.